Eskerrak Joneri, bere izan zen ideia, holako mahai bat eta zeozer ezberdina sartzeko kongresuen, eta Deustuko Unibertsitateari lagundu eskulako mahai hau aurrera ateratzen. Eta besterik ez, zegoena da hitza. Bueno, nire bai publiko gitzitzu dugu, baina behintzat grabata lotuko da nezetola, baiteko testerantza, hemen hiru islariak esango da bezana, apurbete, ez dakite, zabalera gehiago okiko da bela, segi esan, pena bat da. Baina, alan dabe, etorri zari niri, ongito horri, eta, irakurriko zenduen kongresuaren gaia eda etengabeko aldaketan dauden gizarteak, errealitate soziala eta erronka zientifikoa. Eta, aldaketa da beraz, kongresuko gai zentrala, eta aldaketa izan daiteke bere bai, gizarte, gaur egun gizarteak ezaugarritzen da bezan, konstante nagusinetariko bat. Orduan guri itxi arrasterratzea eta neuri komunikazio eta kultura lantaldetik irudiakun interesgarria izango litzakela apurbet aldaketaren gai honeri apurbet erantzutea komunikabideetatik, ez da? Eta komunikabideetan lanean diharduen hiru kazetari punta-puntakoari. Eta, hemen deko zuez Andi Kasita, June Fernandez, Nekane Zinkunegi eta Enartz Bilbao, eta aurkeztu ingo da zaputxu bete nortzut direzen, ez dakit ezagutzen dozu esan, baina igual euren ahotsak biden kasuan izen leike, horretan azten direzen, baina June Fernandez Pikara magazin aldizkari feministako sortzailea eta zuzendaria da, argia aldiaio.es eta diagonal edabideetan ere kolaboratzen dau, eta lau kasetaritza sari irabaz izan dauz, bere erreportaiak, hain zuzen be genero berdintasunaren eta sexuanistasunan alde egiten daben ekarpena gaitik. Ameko emakume kasetarien elkarteak, emona bat, Almeriako kasetari elkarteak, bigarrena, Melillako udalak, eta azkena Europar Kontseiluak emondakoa. Eta era berean, komunikazio eta berdintasunari buruzko tailerra emoten dauz, emakume, aktivista eta kasetari zuzenduak. Eta, aktivista moduan be, talde feminista, lesbianista eta arrazakeriaren kontrakoetan be parte hartu izen dau, eta parte hartzen da, Nekane Zinkunegi, bera erresiltarra da, unibertsitatean hasi zanean kasetaritza lizentziatura, ordutik Azpeiteko Uztarri herri aldizkarian kolaboratzen hasi zan, eta ordutik herri edabideetan aritu izan da lanean. Gaztesareko kide eta topatukoa be eta idatzizkoetan berria egunkarian eta Gipuzkoako hitzan jardun izan dau lanean. Baina beratinoa moduan, eta ez da bakarra mai inguru honetan, irratia da ere pasinoa, nartzepe hori zedino, eta izatez, lizentziaturako 3. mailan hasi zan Infosazpi irratian, eta gaur egun be, hortik grabetan dau, bere saiodan, Arroza irrati zareko zebra bideko gidaria da. Eta azkenengo islaria, Enartz Bilbao, Martin Arrabera, Gipuzko hartua esaten dau, bilun beren aita, arro. Eta hori be kurrikuluna sartu berreko konfe da. Histori ikasi baneatzeun, eta euskara eskolak emoten bibil izan da, eta kasetari legez, herriko irrati libran hasi zan, lehenengo saiakerak egiten, eta Bilbo hiria irratian be gero bilda, eta gaur egun bertandeko piknik saioa. Bertan saio hori idatzen dau. Euskal Irratiko faktorea kolaborazioa begin izan dauz, eta irratian bere prentza idatzian, garan, garako gigarritan errazioan, eta zuzeu orainkariko editoretako bat gaur egun. Kultur gaietan nagusiki aritu, ez da? Eta hori apurbete jakin deizuen bakoitzak nondik eskanea eskartuko txegulako, hiru galdera zabalone, hiru galderan inguruan egituratuko dugu mai ingurua, eta apurret beuren esperientziatik, eta badakizu nondik datozan, eta horrek pista batzuk emon deitzu esan, hauren hitzak eta apurret kokatzeko, ez da? Hiru galdera, eta galdera bakontzarantzako 5 pasautzu, ez dut esango 10, itxiarren zauzte 5 minutu inguru, gero galderak eta apurret, eztabaida txikia edukiteko denbora izan daigun. Orduen, pentsau dutena da, galdera bakoitzari, zuetako bat hasiko dara erantzuten, ez lehenengo galdera June, gero beste biek, bigarren galdera Nekane zeuk, eta hirugarrena Enartzek, lehenengo galdera, zein da? Zein aukera erreali uzue kazetariok
ikusi eta bizi duzuen errealitatea gizarteratzeko. Badago tarterik errealitatearen ikuspegi ofiziala zarago bestelako ikuspegiak ere arazteko? Iunez, iritz daukazu gai honen inguruan. Bueno, lehenik eta behin arratsaldeon eta eskerrik asko gonbiteagatik. Eta, bueno, nire erantzun borobila baietza da alde batetik pertsona bezala oso baikorra naizelako eta bestalde kazetaria naizelako uste dudalako Davidak tresna egokia direla aldaketa sozial bat sustatzeko, ez? Baina, bueno, holan pizkate realistak izan da, uste dut alde batetik, osea, erantzun nahiko nuke alde batetik zer gertatzen den komunikabide hegemonikoetan edo, generalistetan, eta bestalde komunikabide alternatiboetan edo, ez? Orduan, nik uste dut komunikabide hegemonikoetan gauzak pizkat zail daudela, egitura oso zurrun edo zorrotzak daudelako, ez? Orduan, esaten digute agenda informatibo jakin bat dagoela eta agenda informatibo horretan politikari buruz aritzea bakarrik dela, elkarte politikoi buruz aritzea edo gobernulariak zer esaten duen horri oihartzuna emotea, ez? Kirolei buruz ari bagara, kirola, berdin, gizonezko futbola, ez? Horrelako ikuspegi oso mugatu bat ematen digute komunikabide hegemonikoek, ez? Orduan nik uste dut oso garrantzitsua dela. A ber, bueno, nik nire sarreran edo aurkezpenan ez dut jarri, baina ni hasi nintzen genero gaietan lan egiten kazetarion berdin zarea izeneko elkarte batetan, ez? Orduan, hainbat kazetari elkartu ginen, hausnartzeko nola uztartu genero ikuspegia komunikabidetan. Orduan guk egiten genuen analizia zen, komunikabide hegemonikoek ematen duten munduaren irudia oso mugatua dela eta nolabait gizon txuri heterosexual eta boteretsuaren bertsioa edo ikuspuntua bakarrik kontatzen dutela komunikabide hegemonikoek, ez? Orduan nik uste dut horrekin apurtu egin behar dugula, alde batetik esaterako komunikabidetan beste sujetu batzuk sartzen, hau da, emakumeak gizonen parean, txuriak ez diren pertsonak, heterosexualak ez diren pertsonak eta baina baita ere logika guztia aldatu behar dugula. Hau da, zer den albiste eta zer ez, eta nolabait ez dakit, esate baterako gerrak eta gatazka holan handiak albiste dira, baina egunerokotasuna bebai albiste izan daiteke, ez? Orduan, guk uste dugu nolabait horrelako agenda informatiboaren logika zeharo hankaz gora jarri behar dugula, ez? Orduan, nik uste dut komunikabide hegemonikoetan hori posible dela, nolabait infiltratu bezala egitea, ez? Osea, bai pikaran zen kazetarion berdin zarean, gutako askok komunikabide superhegemonikoetan lan egiten dute. Bueno, orain da, kamara pizkatxo beran ikusten dudan momentuan, baina anekdota txiki bat kontatzearren, nire kide bat asko konprometitu barik, pikaran ari den kolaboratzaile bat, Televisión Españolan lan egiten du Marilo Monteroren saioan. Eta orduan berak ere dio, gune horretan berak badaukala gauza asko egiteko aukera, ez? Eta batzutan estrategia esplizitoa da eta nolabait, ez dakit, konfrontazio jarrera bat dauka, baina beste batzuetan estrategia igual da atuntunaren egitea. Eta esaten badizute, joan indarkeria matxistaren erailketa bati buruz informatzera eta bizilagunei euren iritzi eskatu. Eta gure printzipio bat da, bizilagunei ez aiela zer galdetu behar, erantzuna izan ohi delako, tipo oso normala zen, oso jatorra, oso zoriontsuak ziruditen, ez? Orduan kide honen estrategia igual da esatea, ez egoen inor etxean, edo ez egoen nirekin hitz egin nahi zuen lankiderik, ez? Orduan nik uste dut, edabide hegemonikoetan dauden langileek beti badaukatela aukera bat horrelako disidentzia edo insumizio pizka bat egiteko, ez? Claro, momentu honetan prekarizazio momentu batetan gaude eta normala da bebai beldurra sentitzea, ez? Eta komunikabide hegemonikoen arauak guztiz apurtzen baditugu, segurazko zigor bat egongo dela, edo izango garela, como la pepita grilla, ez? Komunikabidearen tipa astuna, baina nik uste dut badagoela. Adibidez, kazetariak erabakitzen du zer iturrietara jo, eta hor gauza asko aldatu alditugu, ez? Osa, nik uste dut komunikabide hegemonikoetan arazo bat dela aditu bezala bakarrik ikusten ditugula pertsona jakin batzuk, ez? Esate baterako, zergatik agertzen dira gizon askoz gehiago emakumeak baino.
aditu bezala bakarrik ikusten dugulako, komunikabide baten zuzendaria, enpresaren burua, gobernuko lehendakaria, eta ez? Orduan ze aditu aukeratzen ditugun, hori bada egin aldezakegun zeo zer. Hori alde batetik. Eta gero bestalde, nik uste dut, komunikabide alternatibok gero eta indar eta oihartzun gehiago daukagula, interneti esker. Uste dut hori garatzeko, hirugarren galderan ere aukera izango dugula, baina Pikararen esperientzia da, komunikabide oso txiki bat izan da, lortu dugula hainbat gai komunikabide hegemonikoetan ere sartzea, ez? Eta, 15Mren kasuan esate baterako, El País bezalako komunikabideek ez zuten 15Mri buruz informatu nahi, baina azkenean informatu behar izan zuten Twitterren bidez hori lortu zelako, ez? Orduan, nik uste dut, momentu honetan, bai kazetari freelanceak zein komunikabide alternatiboetan gaudenok, sare sozialen bidez badaukagula oihartzun bat, eragin nabarmen bat izateko. Bueno, orain hori. Iztuta daukagu? Bai. Igual amatu, ze. Bai. Bai, ondo entzuten da, ez? Momentakit. Ari da nortik entzuten edo nire dati, baina, bueno. Junek aipatzen zuen komunikabide konbentzional edo hegemoniko eta herrikoien arteko bereizketa, eta gero berezki aipatu du baita ere kazetari figura, hau da norbanako moduan edo pertsonak berak komunikatzaile gisa daukan paper hori, eta nik uste horri begiratzen diotela batik bat, esperientzia pertsonaletik hitz egin da bintzat, esango nuke ez dala gauza bera kazetariok edabide baten barruan daukagun lanpostua edo lan egiteko modua, edo komunikatzaile gisa, ni kazetari naizen aldetik edo ikasi duten aldetik edo mundua gustatzen zaidan aldetik gizartean eduki dezakedan funtzioa eta eragiteko gaitasuna. Eta interneta ere aipatu dut, uste dut internetaren presentziak edo sare sozialek, tresna berriek aukera ematen digutela perfil hori garatzeko eta eragiteko gaitasun horretan sakontzeko eta aukerak aprobetxatzeko. Gero egia da baita ere, kontuan izan behar dugula, tresna horiek gainerako komunikabideek ere baliatzen dituztela eta zurrunbilo batean sargaitezkela eta askotan gure ahotsa entzunaraztea kosta ere egiten dela, baina kazetari figura ertsi hori aldatu da. Gaur egun edo nor da bintzat komunikatzaile, kazetari dela esatea igual asko esatea da, zenbaiten lanaz ere ari gara hizketan edo ogibidaz, baina komunikatzaile bada edo nor, eta orduan nik uste hartzailearen figura ere berezik kontuan izan beharrekoa dela zentzu horretan, hartzailea bera bihurtu delako baita ere agente aktibo kontuotan, erabaki egiten duelako, ze informazio kontsumituko duen eta ze iturritatik jasoko duen. Beraz esango nuke guri, kazetari figuratik badagokigula nolabait lanketa bat egitea hartzailearen paperean jarri eta konplizitate eremu horiek sorrarazteko. Guztiz ados hedabide konbentzionaletan egonik ere egin daitekela disidentzia paper hori eta ez dugula zertan hedabide alternatiboak edo berezituak sortu beharrik lan hori egiteko. Baina ez hori txarrez esango nukenik eta gaur egun okurritzen zaizkidan hedabide konbentzionalei edo hegemonikoei bueltak hasita dagoeneko oso egituratutako ia korporazio zurrunak direla eta oso hildo editorial jakinak dituztela, oso publiko jakinaren gana heltzen direla eta badela modu bat baita ere, gizartea birsortzeko baliatzen dena eta pentsatutako eta oso kalkulatutako mezuak bideratzen dituena. Eta iruditzen zait horren ondoan baliatu behar duguna kaso dela eta ekonomikoki eta baliabide aldetik errazena delako ere, sarearen erabilera hori eta bestelako informazioak emateaz gain, bestelako informatzeko moduak ere baliatu behar ditugula eta pixka bat punta atera behar dugula nolabait egon daiteken sare edo uniformetasun horretatik esango nuke. Eta ja pertsonalera edo neure ibilbide motzera etorrita iruditzen zait bereziki garrantzitsua dela aipatu duzuna, badugula gaitasuna informazioa zer izango den edo zer ez den erabakitzeko ere eta kontuan izan behar dugula gizarte funtzio bat betetzen dugula ere zentzu horretan. Gu kazetari izatea ez da gure lanpostuari eustea soilik edo helburua ez du hori soilik izan behar, iritziak sortzeko gaitasuna dugu, gizartean eragiteko gaitasuna dugu eta horretaz kontziente izanik egin behar dugu. Eta iruditzen zait batzuetan arrakasta edo gai potenteak edo irudikatzerakoan, pentsatzerakoan oso ohitua gaudela beste komunikabideen ispiluetara begiratzen. Eta iruditzen zaigula agenda edo gaien zerrenda beste batzuen markatzen dutenaren araberakoa dela eta guk zurrunbilo horretan sartu behar dugula. Eta
oker horietan erortzen gara. Ze betiko ahotseilekua egiten jarraitzen dugu, betiko aurpegiak ikusarazten jarraitzen dugu, eta batzutan konplexuak usatu behar ditugu, eta erabaki behar dugu, akaso gaur nire gustu pertsonalegatik izan daiteke. Baina elkarrizketa hau egingo dut, nahiz eta inok ez duen ezagutzen pertsona hau, izan daiteke ni bide bat bera ezagutarazteko eta akaso beste leku batera iristeko. Eta horretan dugunen boterea, kakotxe artean jarriko dut, baliatu egin behar dugula iruditzen zait. Eta adituen figurari dagokionean, arituena aipatuko nukenik, ze adituen sarea edo adituen perfila burura datorkigunean etengabe da perfil oso maskulinoa, oso korbataduna dela ere esango dugu, eta betaurrekoekin telebistan agertzen direnena. Eta hor, klak bat egitea badagokigu akaso herri mugimendutik bagatozen edabidei, edo eta herri mugimenduarekin eskuz esku lana egitea tokatu zaigun edabideoi, ze adituak tituludunak izan gabe ere, aritua den pertsona asko ezagutzen dugu, gure inguruan mugitzen dena, ze oso baliabide urriekin lana egitea aditua gaude eta beste zenbait lekutan dirutzarekin aurrera ateratzen diren ekimenak guk lagun artean aurrera ateratzen ditugu, eta arituen figura hori ere esplotatu beharko genuke, eta arituak asko eta asko dira emakumeak eta horretan dugun balioaz ere ohartu beharko gineateke. Ez dakit galdera ari zuzenean eutsi diodan, baina, bueno, Juneren ari tiraka, onaino, gitxik daizik. Bueno, arratzaldean. Bai, ez da arretza nirugarrenan arenez, ez da bila zer gelditzen da. Komentatzeko kontuena, uste honik nahiko agerien gelditzen dela mailan gauden hirurok behintzat, bagarela ez dakit nola esan, medio esan dezagun, ez dut esango residual, baina bai, esan nahi dut kostiente izan behar dugulako baita, ez? Oso indar gutxiko edo medio horiek. Eta harrapatu gaitu iraultza baten erdian, ez da? Teknologikoa biztan da, argi eta garbi. Baina baita komunikatzaile nor dan edo iraultza baten erdian, ez da? Eztabaida baten erdian, jada nik uste dut gaur egungo gizarte gazte edo moderno, ez dakit. Ez dauka horren besteko sinismena, ez? Telebistak lehen esaten zuena kasik egia zan, telebistan esan dute. Orain ez, eta orduan uste dut hirurok koinziditzen dugula gizartea eraldatzeko gai edo baliabideak edo eragiteko aukera daukagula. Paradoxikoki nik uste dut horregaitik baita ere, lan egiten dugulako oso medio txiki eta autonomoetan erabakiak hartzeko orduan, ni seguru nago, segurazki, mai honetan gauden hirurok daukagu lan egiten dugun komunikabidean erabakitzeko eskubide daukera ere, baten. Eta hori nik uste dut gehien konsumitzen diren komunikabide hegemonikoetan, ez dagoela. Orduan ez dago hor da perpetuatzea dagoen gizartea, ez? Orduan horren boterearen aurka gure lehioa nahiko txikia da. Baina teknologiak bai uste dut eman digula aukera lehio hori baliatzeko. Izan interneta edo izan, baina komunikabide txiki horien bitartez zeharreko bide bat egiteko da beste gizarte eredu batzuk edo planteatzeko. Kontua da, nire ustez, oreka bat bilatu ezinik gabiltzala. Zer da komunikatzaile eta zer da kazetaritza profesionala, finantziazioa, eta bar, dinot, bizimudu hortik atera nahi baduzu bintzat. Kanala, dinot, azkenean horretaz ere hitz egin behar dalako uste honik. Kanal horiek nola elikatzen dira aurrera egiteko. Eta gero ez dakit, pixka bat nabil nahaztean, esan diren kontu egin. Gero iruditzen zait, iraultza teknologiko honek baliabide ikaragarri zabaldu dituela baliabideak, baina lehen presa bat zegoen, orain harik eta presa handiagoa dagoela. Da, rapaladan gabiltza, kazetariak egin behar dutu, ez dakit, 1000 lan ezberdin, nekeza da. Eta nik ez dakit zuen kasuan, gure kasuan, nik orain, nik kontatuko dut pixka nire kasua, ze agian hor erosoago sentitzen naiz, bestela nahazten nahi naiz pixka. Nik orain Zuzeuko editore izatea egokitu zait, duela gutxi hasi nintzen lanean hor, ez dakit ezagutzen duzuen, Zuzeu orainkaria, internetez eta doan ikusi erabil daiteken komunikabide bat da. Printzipioz, orainkari horizontala dio. Zuzeuko filosofiak edo,
Eta beraz, horizontala izate horrek ekartzen du mundu guztiari zabali dagoela erabileran, ez dago, esango genuke, linea editorial bat, errespetuz eta egiten bada, baina horrek ere adibidez arazoak sortzen dizkigu. Ordenagailu bitartez bakoitzak bere gelako iluntasunetik, anonimotasunean sortzen direlako adibidez orain eduki dugu, arrazakeria, matxismo, baditugu iruzkingile batzuk, badukagu hor arazo larri bat. Leioa edo bidea ematen digulako mundu guztiari parte hartzekoa. Eta gero bestalde batetik badaukagu beste arazo bat, eta da leio hori iruditzen zaigula jende gutxik baliatzen duela. Eta joan izan garenean komunikatzaile izan nahi duen jendeari eta kasetaritzatik ogibide atera nahi izan duen jendeari eskaintzera leio hori, nik uste dut oraindik noraeze batean edo gaudela, ikusten donik lanbide honetan gaudela asko. Ez dakigula oso ondo nondi joko duen edo nora jo. Eta nola baliatu ditugun aukera ikaragarri horiek. Bizual, ez dakit. Eta ez dakit orain dan, igual, hirugarren galderarako utziko da. Vale, bigarren galdera, zengo litzake, zein neurritan barneatzen dituzte komunikabideek gizarte aldaketak, ikuspegi berritzaileak. Nekanek? Nik hor, neure zalantzak, neure fobiak eta filia dauzkaten kontua da bereziki. Igual itzuliko naiz hasierako edabide hegemoniko eta txiki herriko herrizaeratik sortutakoien arteko bereizketa egitera. Ze badaude, guk egunerokoan kontsumitzen ditugun edabideen zati handi bat bintzat, enpresa, korporazioa handi erabat egituratutakoena da, eta horiek nahiko itxiak dira zentzu horretan. Soldata dunan barnaka langilez osatutako ibilbide dune edo trajektoria luze dune guneak dira, eta sortutako hildo editorial horiei eusteko eta beren publikoa edo beren kontsumitzailea bere horretan mantentzeko nahia izaten dute gehien bat, eta gero ja, merkatu izaeran sartzen bagara tela, esango nuke. Eta horren araberako eskaintza dela egiten dutena esango nuke, gehiengoaren argudiopean edo aitzakiapean beti ere. Eta gero daude herritik, beharretatik sortu diren edabide horiek normalean askotan, herri mugimenduan eta eraldaketan lanean ari diren eragilei eskutik helduta sortu direnak edo horien komunikazio beharrei erantzuteko sortu direnak eta ikuspegi berritzaileak edo bizi eredu berrien inguruko kezka sorreratik dakartzatenak. Eta bereizketa hori egingo nuke dena dutela eraikitzeko, baliabide askoz gutxiago ere bai, ez dakit residualitza erabiliko nuke, baina bai, urritasuna behintzat bai, eta hori izan daiteke mugetako bat, baina askatasuna ere badute, eta ez daude horren dependentzia berezirik ez daukate. Egin nahi dutena, kontatu nahi dutena, sortu nahi dutena sortzerako orduan. Edo nola ere, eta iruditzen zait, edabide konbentzionalek ere, trampazko edo aurpegidiko jolas bat ere badara biltera, ez da? Azkenean gizarteak berak ere eraldaketak barneratzen edo sistemak berak ere barneratzen asmatzen du, eta ikuspegi berrizalei lekua egitea guaia edo modan egotea ere bada, eta hor kontraesanak egoten dira. Edabide berak egin dezake aldi berean nolabaiteko harreman ereduak adibidez erakutsi telesailetan edo realitietan eta halakoetan, eta gero bide beretik ikerketa programa bat eduki edo pixkat divulgatzaileagoa izan daiteken beste zerbait eduki, bizi eredu berrien inguruan hitz egiten duena eta gizarte honetako bitxo arraroei ahotsa ematen diena, ezta? Bada pixka bat bi gauzak, jende guztia aseko dut nolabait eta nire betiko publiko fidelari eutsiko diot, baina ausartuko naiz goxoki hau ere jartzera, norbait animadadin gaurko erreportajea ikustera, eta audientzian gora egiten dudan zentzu horretan. Beraz, kontraesan batzuetan erortzeko jokaera ere badagoela iruditzen zait, ez dakit, kurritzen zait adibidea jartzea, eta kamera berrean arriskutsa izan daiteke, baina ETV batek adibidez gutarrak bezalako zerbait ekoiztea, gazteengan erakusten duen eredua erakutsita, bereziki sartuko naiz harreman heteronormatibo
horiekiko dagoen burugogortasunean, eta gero aldi berean urranditan bezalako zerbait egitea, eta hain eraldatzaileak, edo eta bestelako bizi eredu batzuk badaudela ikusarazteko preste egotea. Sekulako kontraesana dago bataren eta bestearen artean, eta ziurrenik ez daude publiko berarentzako pentsatuta, baina kate berak egiten dituen zerbait dira, eta eduki beharko luke horratzetik nolabaiteko hausnarketa bat edo niri zer pentsatua ematen dit. Baina ez dago horraino joa beharrik, izatez eraldatzaileak omen diren edabidek ere batzutan, gizarteari begirako gauzak egiten dituztelako, eta beste terreno peligroso bat Bilbon eta San Mamesen ondoan egon da, baina futbolari eta bereziki atletiki ematen zaion jainkotze izaera bat adibidez, ikurritzen zait, Garangunkarien bertan eman zitzaiona Superkopako garaipen horrekin, eta ez dakit hor Idur Eskizabeli Twitterren irakurtzen nion, ez da, edabide eraldatzaile hitzetan edo deskribapenez behintzat alaren batek futbolak gure gizartean duen eragina, sortzen duen negozio ustela, duen funtzio, animal izena ateratzeko funtzio hori guztia kontutan izan da gu izatea edo gutako batzuk kontatzea kohesiorako elementu dela, horrek gizartea batzen duela, horko ilusioa baliatu behar ditugula ez dakiz zertara aurrera egiteko, kontraesanak daude eta batzutan iruditzen zait, hori edabideotan lanean ari garen on, subkontzientea ez dakit, baina saldu beharraren eta publiko bera mantendu beharraren beldurrek eta ere eragiten dutela. Eta hor batzutan ausartak izan beharko genukeela, eta lehen aipatzen nuen funtzio sozial hori kontuan izan da, beste apustu batzuk egin beharko genituzkela, beste interes batzuk sorrarazi beharko genituzkela, eta beste iritzi eta ausarketa batzuk eragin beharko genituzkela iruditzen zait. Eta hor barrenean esango nuke edabidetako egitura bera edo lan egiteko moldeak eurak eraldatzetik ere hasi beharko genukela, eta argi astekaria adibide polita da zentzu horretan, sekulako hausnarketa egin dute generoaren eta elkartzaintzaren inguruan eta horrela ez ditu Eizagirrek berak argia puntu duzen kontatzen dut, eta interesgarri dago irakurtzeko barne antolaketa nola aldatu den urteetan zehar, eta hausnarketa oso sinplea da, bertan aipatzen da, guk feminismoa, bizi eredu berriak, bestelako eredu sozialak, etengabe elkarrizketa gai, erreportaje gai bezala erabiltzen baditugu eta hori ikantxe ematen badiegu, zergatik ez dugu barrura begirako lan bat egingo eta gu ere ispilu horren aurrean jarraraziko geure burua, ezta? Eta praktikara ekarri dute, euren lan egiteko modua horretan antolatu dute, antolaketa modua ere bai, salbuespen guztiekin eta funtzionala izateko beharrezko irizpide guztiekin, baina oso adibide polita da eta iruditzen zait zer ikasia badugula zentzu horretan. Zeure hilduai jarraitxuz atletixe pixkat defendatzearen atletizale lez. Ados nago zurekin, Zan esateko, nik adibidez ikusi nituen kritika asko Superkopa zala, eta niri alde batetik normala iruditzen zitzaidan. Jendea oso posi badau, pos hori agertu behar da. Ez dudana normala ikusten da egunero ematen zain, entrenamentua dela norbait eminatu dela hankan, egunero ze presentzia dukan futbolak, edo politikari beraiek, politikari jakin batzuk etengabe agertu beharrak. ETV bateko kasua aipatu duzu uste dut, gutarrak eta urra honditan. Oker espanago urra honditanek ez du jarraitzen, hortengo denboraldian eta gutarrakek bai. Dinot, esan duzunan arira ikusteko pixkat. Eta nik gutxi ezagutzen dut ETV, baina ETV batean saioak egiten zuzentzen realizadore dagoen batek esaten zidan ETV dagoela momentu baten inork ez du ikusten oso audientzia txikia daukana eta horrek printzipioz ematen duela bidea ausardia erakustekoa, zuk lehen esan duzuna. Hau da, ez daukagu audientzia galtzearen beldur, egin dezagun zerbait ausarta. Bidur gaitezen ez dakinik, egin kultuzko edo gauza berezi hor suposatzen dut ez dela egiten, lehen esan dudana gaitik, kasetariak beraiek ere nahiko lotuta egongo direlako, hor kasetarien gainetik erabakiak hartzen dituztenak beste batzuk direlako. Galdera mesedez barriro, daukat hor gauza bat hartzaileekin, nola zen galdera barkatu? Zein horritan barneatzen dituzte komunikabideek gizarte aldaketak ikuspegi berritzailea? Lehen naztu zait esatea, eta zuk aipatu duzu eta oso interesgarria iruditzen zait, hartzailearen papela uste dut oso ezberdina dela orain. Uste dut,
erabat aldatu dela gizartean komunikazioa hartzailearen papera, batez ere gureak bezalako komunikabideetan. Eta hori oso interesgarria egiten zait. Uste dut horren jendeari esfortzu gehiago ere exigitzen dio horrek. Baina zabaldu egin zaizkio aukerak. Informazioa nondik lortu, ze ordutan da ze bidetatik, ez? Izan irudi, izan soinuz, izan irakurriz, dana dala. Horrek eskatzen dio lan bat edo aktibo izate bat eskatzen dio hartzaileari, baina aukera zabaldu zaizkio izugarri. Eta horrek uste dut komunikabide txiki eragin egiten digula. Feedbacka ere asko handiagoa dalako, jendearena, eta jendearen parte hartzea. Eta leio bat daukalako hartzaileak ere, ze iruditzen zaion zuk egiten duzun lana ontzakotzat emateko, ez emateko, bide horretatik jarraitzeko eskatzeko edo ez. Eta nik uste dut hori bai bada bide bat gehiagora joan behar duena, bere arrisku guztiekin noski. Eta gero danok orain komunikatzaile izan gaitezkenez, badago prestigioitza ez da polita, baina ez da nola esan kriterio edo ze bideek edo zeinetaz fidatzen zaren edo non dagoen komunikazio kontrastatu hori ikusten dute arazo bat edo horre ikusten dut, ez dakit iraultza bat, baina noraezean sentitzen dute gaur egungo kazetaritza edo komunikazioa, ez? Benetan kontrastatzen diren gauzak, korta ipega asko egiten da, ez? Beste kazetariek esaten dutena nolako nasketa ez zaizkidanak asko gustatzen, baina gero da gehiago ikusten dituanak, eta uste dut horrek badaukala baita ere, lehen esan dudanarekin, perreza gauzak egitekoa, gauzak atera behar dira, elikatu behar da, alik eta gehien, aktualitatea galtzen duena joaten da, tamalez sarritan gure komunikabide txikietan ere, finantziazio aldetik ere, gure kasuan adibidez, behar duzu jendeak sartzea, ez da? Zenbat lagune bizitatu gaitu hilabete honetan, horrek eragiten dio izugarri, lantzen ari zaren informazioaren kalitateari eta gaiei ere bai. Ni ausardiaren kontuarekin bai, nire lana idaztea denez, audientzia kontuetan galtzen naiz, baina azkenik hainbat gauzaz ditut ulertzen. Esate baterako publizitate mailan, ez? Egun emakumeok bai garagardoa daten dugu, eta oraindik ere garagardoaren iragarkiak gizonei zuzenduta daude, ez? Edo kirolen kontua, ni egon naiz prestakuntza prozesu bat egiten EITB-ko kazetariekin, eta kirolen kontua atera nien, ez? Bale, zuen audientzia nahiko basua da. Ordu horretan, beste kateetan bai, gizonezko futbolari buruz ari dira. Kirolan hitzei buruzko informazioa emateko apustu ematen baduzue, audientzia galduko duzue, ez dut uste. Igual galduko duzue, baina audientzia gehituko duzue bai, ez? Pila bat jende dago, faltan botatzen duena, ez dakit, judori buruz informatzea, atletismari buruz, ez? Eta ez une oro, bai udan, ez? Futbolaren ligaz dagoenean ere, futbola, ez? Eta orduan ez dakit, eta erantzuna beti izan da hori ezin dela aldatu. Futbola izan behar dela beti kirol zaila irekitzen duen gaia, ez? Orduan ez dakit. Eta bai, nik ikusten dut ausardia falta galanta eta inmobilismo asko, eta zuk esan duzuna lehen, nik kazetari moduan El País egunkarian hasi nintzen idazten, eta gogoratzen dut eguneroko, astero egiten genuen bileretan, oso ohikoa zela esatea, albiste hau egin behar dugu, El Correok ere egingo duelako. Eta nik ezke kriterio hori ez nuen ulertzen. El Correok egingo badu, zergatik egin behar dugu guk, egin dezagun beste gauza berritzaile eta desberdin bat, ez? Eta orduan horrelako borregismo hori nik pila bat sumatu izan dut, ez? Eta ez dut asko ulertzen, baina, Eta, ni zuekin bat nator eta interesgarria iruditu egin zait bai, nik uste dut horrelako analiziak egiten ditugunean, igual kazetaria garelako, beti ari gara eduki informatiboetaz hitz egiten, ez? Baina askotan jendean eragin gehiago dauka Gran Hermanok edo Gutagutarrak edo Salvame de Luzek albistegiek baino, ez? Orduan nik uste dut, igual ez dakit nola, baina edabide alternatibo edo herrikoietan ere entretenimendu edukiak landu behar ditugula, ez?
adibidez Pikararen esperientzian, argi eta garbi egon da, arrakasta gehien izan duen atala izan dela Alicia Murillo deitutako komika baten, humorista baten bideobloga, ez? Eta, momentu honetan ikusi dugu, youtuber delakoek arrakasta itzela daukatela, eta normalean youtuberrak dira mutiko super, ez? Matxistak, atzerakoiak, euren humorea da oso atzerakoia, ez? Eta, nik uste dut hortik, probatu dezakegula nola egin, aldaketa sozialak barneratzen dituen entretenimendu bat edo humore bat, ez? Eta Alicia Murilloren kasuan ere, anekdota bitxi bat daukagu, ez dakit zer irudituko zaizuen, baina Alicia Murilloren bigarren bideoa izan zen abesti bat, berak opera kantatzen duelako. Eta abestiaren letra dio etengabe, cómeme el coño con pan bimbo, cómeme el coño con pan bimbo. Horrela, 3 minutu, eta jartzen ditu pertsonai, eskumako, ez dakit, Esperanza Agirreren holan, esaititza ateratzen, kareta, eta horrela, ez? Paparena, eta beti holan abesten, cómeme el coño con pan bimbo. Orduan gauza da, ez dakigula nola, abesti hori jarri zela modan, telefono mugikorren artean, eta heldu zen Sálvame Deluxera. Orduan egun batetan, Kiko Matamoros esan zion Belén Estebani, como dice un aria que me ha pasado una amiga por el móvil, cómeme el coño con pan bimbo, Belén Esteban, ez? Eta orduan dena ja, eta Kriston Zirkoa hor ere zuk komentatzen zenuen eragina, ez? Batzutan ateratzen garela komunikabide hegemonikoetan, baina exotismo puntu batekin. Baina horren gauza interesgarria izan zen, niretzat gutxienez, aste horretan Pikara magazinean estatistikak begiratuz, 15.000 pertsona inguru sartu zirela Pikaran, Googleen jarri zutelako cómeme el coño con pan bimbo. Orduan, ireki aldugu eztabaida bat de si todo vale eta horrela, baina, gure kasuan gutxienez horrelako txorradak eginez, oihartzun bat lortu dugu, eta horren ondorioak, ez, holan pizkat, interesgarriak izan dira momentu batzuetan. Eta, gero bai aipatu nahi nuen, zuek esaten zenuten arira, aldaketa sozialak barneratzeko, guztiz bat nator oso garrantzitsua dela jendearen parte hartzea sustatzea, ez? Eta komunikabideen egitura nahiko horizontala izatea. Esate baterako, Pikarako taldeak, lantaldeak, baditugu hainbat kezka eta interesatzen zaizkigun gaiak, baina beste asko alde batera uzten ditugu, ez? Orduan guk badaukagu parte hartu edo partizipa deitzen den atal bat, eta hor nahi duten pertsonek euren artikuluak bidali aldituzte, helbide bat ematen dugu eta ez dago baldintza handirik, eta gaur esate baterako hor publikatu dugu artikulu bat veganismo, ez? Veganoa izatearen eta feminista izatearen loturaren artean. Osea, zergatik feministok veganoak izateko apustua izan behar genuke, eta nola, opresio guztiak lotuta dauden, eta horrelakoak, ez? Eta emakumeen kontrako opresioaren kontra baldin bagaude, animalien kontrako opresioa bai zigortu behar dugu, eta horrelako hausnarpenak. Orduan, gai hori esate baterako gure lantaldean ez da inoiz atera, eta irakurle batek hor jarri du artikulu batetan, ez? Ez direla Pikaran, ez direla irakurle soilak, baizik eta edukien egileak bai, ez? Orduan, nik uste dut hori komunikabide klasikoetan, zein herrikoietan oso garrantzitsua dela, jendeak kontsumitzaile hutsak izan ordez, eurek euren interesak hor plazaratzea, ez? Eta holan guk ere ikasi aldugu zein ezin egon sartu behar ditugun gure eguneroko informazioetan. Hirugarren galdera eta guraldetik azkena gero publikoari tartetxoa izteko, gaur egun herritarrek informazioa lortzeko iturri anitz dituzte, ez da aipatu da. Aniztasun horrek nolako aukerak eta mugak dakartza, zegoen ikuspuntutik, anartza. Ni antza aurreratu inaz, lehen pixkatxo batez hitz egin dugu horretaz. Aukerak ikaragarriak dira gaur egun, nik ulertzen dudan bezala bentsat, prestaritza irrati, telebista edo medio idatziz aparte digitalak karri dau, zabaldu dau izugarri ez da lehioa. Eta hor badaukazu nazioarteko kasik,
mundu osoko gaiak jorratzen daben jentian informazioa eskuratzeko aukera gehienetan doan. Horrek izugarri zabaldu dago. Karri da bena da, itxasoko tanta horiek zeintzuk interesatzen zaizkizun zuri eta zeintzuk lehen esan dudan, ez da? Zeintzutaz fida zaitezke, lehen hitz egin duguna pixka bat, hartzailea lan bat egin behar du. Hartzailearen partetik, eta gero emailearen partetik, edo gure partetik, ez da erreza, oreka hori bilatzea. Zure lanaren finantzazioa edo nondik bideratzen duzu. Eta mugak, mugak. Nik susmoa dut kanal, azkenean oraindik ez dugula iraultza guztiz gauzatu eta ohitura daukagula betiko orduetan da betiko kanaletara jotzen. Hau da, mugak gure buruan daudela, pixka bat, gure ohituretan. Berriak jasotzeko orduan, eta parte normala da, bestelan sekulako esfortzu eskatzen dizulako, denborarena, besterik ez bada. Gai ez jakiteko, gaur egun Greziari buruz jakiteko nora jo behar duzu. Badaude bideak, baina egin behar duzu hor lan bat, eta ez baduzu egin orain arte edo orain denbora eskatzen du. Nahi baduzu ondo informatuta edo bertan lehenengo eskuko zeintzuk dabiltzan lanean, eta mugak hortik ikusten dutut pixka bat, maila handian, eta gero mugak ez dakit zer esan oso ondo mugei buruz hitz egiten badugu orokorrean, baina maila pertsonalera pasatzen garenean, hor bai, hor ja mugak baino ezaizkit ateratzen. Muga ikaragarria. Pixka bat lehen lotuta zuk esan duzunarekin, guk ere oreka bat bilatu behar dugu, frivolitatea edo deitzen diogun sarrera friboloa egin. Behar ditugu sarrera friboloa ere, ondo pasatzeko, Karo, ez dugun egingo da korreok egiten duena, ez da, gai serio bat jorratu, da gero Kim Kardashianen ipurdia erakutzi, zaure klikak dira, ez? Klik, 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 gero zelan da publizitatearen kostuan eragiten duena. Beste modu bat egin baduzu, baina oreka hori bilatu behar duzu, aurrera egiteko, elikatzeko komunikabideak. Oda hor, finantzazioan, muga handi bat ikusten dut, lan egiten dabilenaren partetik, ez hartzailearen aldetik. Hor, ikusten dut, orain dela oso momentu interesanteak kazetaritzan, aldaketa edo iraultza bat gertatzen ari dela, bai ulertzeko moduan, hartzailearena, lan egiteko moduan da teknologikoa. Baina oraindik ez dut ikusten oso ondo nora goazen. Eta gero gure kasuan, parte hartzearena muga bezala ipiniko dut baita, nik lehen esan dut, baina ez duzuen nentzako ezagutzen, zuzeu komunikabide horizontal bat da. Beraz, nahi baduzue, badaukazu hausnarketa bat, o zerbait nahi baduzue idatzi, sartzen zara barruan, jartzen duzu izen bat, ez daukan azertan reala izan, korreo elektroniko bat, idazten duzu eta automatikoki publikatu egiten da. Hori guk ez dugu editatzen, printzipioz. Hau da, ez dago filtro bat, publikatu egiten da. Eta behin publikatuta gero guk ikusten ditugunean, ez baduzu zenketa baten beharrik edo, ez dakit nola esan, errespetuzko tratara bat, hau da, inorra iraintzen ez badu hor gelditzen da. Horrek ekarri digu, anonimotasunetik badaudela multzo batzuk, nahiko polemikoak, eztabaida sortu dutenak, eta eduki ditugu orain, eta badaukagu kezka handi bat, batez ere bi gairekin, ez da? Gero igualitzen etorkinen gaiarekin, eta emakume, feminismo, machismo, bueno, iruzkin hile oso sarrera machistak egin dituztelako. Eta orduan eskatu izan digute hori kentzeko, eskentzeko, hori bada eztabaida interesante bat baita. Noraino, ez dakit argi ikusten. Ez dakit igual hori galderetarako utzi behar nuen, baina bueno, dinot mugan, nik hor ikusten dut muga bat, hau da, libre usten duzunean, benetan izten duzu libre, nun daude mugak. Bakoitzak bere buruari pintzen dizkionak, seguire autozentzuratzen gara, ala guzti ulertzen. Hau da, bada hor medio txiki bat, pixkat gizarte berri bat, intuitu edo horreruntz joan nahi duguna, baina claro, libre uste baduzu, edozein iritzi atzerakoi sartzen da, eta hor nola horrekatzen da hori, naztu inaz pixkat.
Anartzek komentatu dituen gauzekin jarraitzearren, alde batetik nik uste dut bai ez dela gauza bera eduki friboloak zein eduki erakargarriak, ez? Orduan, gure kasuan adibidez, feministak gara, baina badago feministon estereotipo bat, ez? Oso aspergarria garela, beti gaudela zer eta holakoak. Eta orduan nik uste dut Pikararen arrakasta gako bat izan dela, pizkat hori aldatu dugula eta bai ematen ditugula eduki erakargarriak, ez? Orduan, El Correok esaten du beti egon behar dela eta irizpide hori dauka. El Correoren edizio digitalean beti egon behar da, beti egon behar du emakume bat biluzik, hori esan didate holan argi eta garbi, ez? Orduan, gure kasuan, igual logika da, sexualitateak asko saltzen du, sexualitate gaiak eskainiko ditugu, baina beste tratamendu batekin, ez? Eta ez dakit, argitaratu izan ditugu, sexu lesbikoko argazki super esplizituak, horrek saltzen du, baina baita ere imaginarioak aldatzen ditu, ez? Edo, Pikararen, gu jaio ginen 2010 urtean, eta gure eduki, lehen da biziz, oihartzuna izan zuen eduki bat izan zen emakumeen eiakulazioarena, ez? Orain igual ja ikusiagoa dago, baina garai horretan arraroagoa zen gai hau jorratzea, ez? Orduan nik uste dut hori izan daitekela bide bat, ikustea ze gai izan aldiren erakargarri eta jendearen, ez? Morboa bebai azetzea, uste dudalako hori sentimendu nahiko naturala dela, baina hori frivolitatea eta betiko estereotipo eta betiko imaginario atzerakoiak saldu ordez, beste gauza batzuk saltzea, ez? Eta gero, iruzkinenan niri pila bat interesatzen zait, klaro, Pikara magazinen kasuan izan dugu eztabaida oso gogorra horrekin. Alde batetik, komunikabide feministak baldin bagara, pikaramagazin.com guneak izan behar du leku seguru bat, non emakume zen gizonek, euren iritziak eman aldituzten, erasotuak izan gabe, eta hori ez da gertatu, azkenean badaudelako tipo batzuk hor sartzen direla eta ataka, ez? Orduan gure apustua izan da pikaramagazin.com izatean nolabait errealitatearen isla, eta realitatean badaude pila bat gizon gehienak sartzen direla, matxi trolls deitu dizkiegu, ez? Sartzen direla gure egunetan bakarrik boikoteatzeko helburu bakarrarekin, Eta orduan gure apustua izan da beste foro bat irekitzea, foro de debate feminista deitzen da foro.pikaramagazin.com, eta hor jarri ditugu arau super zorrotz batzuk, ez? Hemen egune hau da, feministen artean debatitzeko gunea, eta hemen ez dugu inolako eraso sexistarik edo inolako apologia matxistarik onartuko. Baina hala ere, klaro, hor, ez dakit, adierazpen askatasunaren inguruko eztabaida bat dago, bai, ez? Zer nor naiz ni erabakitzeko nor den matxitrola eta nor iritzi nire kontrako iritzi bat daukana, ez? Igual gero sakondu dezakegu gehiago hortan, baina guretzat bai izan dela muga bat, alde batetik parte hartze polita egoten dela, baina bestetik eraso gogorrak daudela, jazarpen egoerak, eta hori pizkat deserosoa da guretzat. Eta gero, galderari bueltatzeko, iturrian hitzekin ze aukera zabaltzen diren, lehenengo galderan aukera bat komentatu dut, ez? Orain edabide txiki herrikoi alternatibo zein residualek badaukagula zuzenean jendeari heltzeko aukera gehiago, ez? Gure kasuan esperientzia polit bat izan zen San Ferminen inguruko artikulu bat, ez? Orain dela 2 urte, uste dut izan zela. Egia zen, nik dakidanez argia izan zen gai hau jorratu zuen lehenak, baina egin zuen blog txiki batetan, ez dut gogoratzen kolaboratzaile horren izena, blogari baten izena, eta berak atera zituen San Ferminen txupinazoko argazki polemiko horiek, eta zan zuen hori jazarpen eta eraso sexista bat zela, eta orduan tamalez, euskerak dituen mugak direla eta horrek oihartzun bat izan zuen Euskal Herrian, baina gero Pikaran gure kolaboratzaile batek, Emiariasek, beste artikulu bat idatzi zuen gazteleraz eta beste oihartzun bat izan zuen estatu mailan, ez? Eta gure kasuan astebeten
artikulu horrek Tetas y Toros deitzen zenak izan zituen 200.000 bizita aste betean, izan zen horrelako wow. Eta azkenan, sare sozialetan oihartzun asko egon zen, eztabaida asko egon zen, eta azkenean, hori, komunikabide hegemonikoek eztabaida hau ere ireki izan zuten, ez? Eta orain arte, Iruñako elkarte feministak oso bakarrik zeuden, eta orain lortu dute, arlo instituzionalean kanpaina batzuk egin dira, eta aurrera pausu batzuk ikusi izan dira, ez? Orduan gure aldetik, pozik gaude ikusten dugulako, gaur egun interneten bidez, badaukagula eragin bat izateko, eta agendan intzidentzia bat izateko aukera, ez? Bai, agenda mediatikoan zein agenda instituzionalean. Edo nik uste dut Twitterri dagokionez, beste aukera polit bat dela streaminga, ez? Zuzenezko, edonork kalean zuzenezko grabazio bat egin alduela, eta lehen adibidez oso zaila zen gehiegikeria polizialei buruz hitz egitea, eta komunikabide tradizionaletan esaten zuten ez zegoela gehiegikeria polizialik, eta egun manifestazio batetan represio ekintza bat baldin badago, grabatzen dugu eta Twitterren egitzen dugu, ez? Orduan, alde horretatik nik uste dut bai aukera politak daudela. Horretik dago legea, ez? Bueno, claro, eta orain bai, egia da. Bai. Eta zer gehiago, nik uste dut beste aukera polit bat dela, muga geografikoak gainditu ditugula, niretzat kazetari bezala, erreferentzia funtsezko bat da Ameriketan egiten den, Ego Amerikan batipat egiten den komunikazioa, nik uste dut kazetaritza kronikan, kazetaritza literarioan, Kolombian, Argentinan bezalako, edo Mexikon bezalako herrialdeetan, edo Perun, etiketa negra, pila bat edabide superinteresgarri daude, eta lehen ez genituen hain gertu, ez? Eta orain interneten bidez hor ditugu. Eta mugei dagokionez, Bretza digitala agian ez dugu aipatu, ez? Azken finean, hori, nire aititea mamak Telecinco ikusten dutela eta kito, ez? Eta, bai, hori, eta zer gehiago, lehen ere astu zait komentatzea, beste gauza bat, igual bigarren galderari lotuta dago, baina niretzat garrantzitsua da ere aipatzea uste dudala, aldaketa sozialari lotutako gaiak beti gizarte zailan jorratzen direla, ez? Eta beste atalak direla normalean asko atzerakoiagoak. Orduan nik uste dut hori arazo bat dela, eta daukagun erronka bat dela, esate baterako egunkari batetako arlo guztietako jendea prestatzea, ez dakit, berdintasunaren aldeko ikuspuntu bat izan dezan, edo sexuanistasun gaiak menperatu ditzan, ez? Esate baterako hau asko oso argi ikusten da kirol sailean intersexualitate gaiei dagokionez. Intersexualitatea da pertsona bat jaiotzen denean, ez? Ezagutzen duzu kontzeptu hori, ez? Orduan hori oso ohikoa da, ez? Kirol sailean agertzen da kirolari emakumezko bat, oso marka apartak egiten ditu, eta orduan norbaitek esaten du, hain ona baldin bada, igual ez da emakumea, ez? Igual gizona da, eta igual hermafrodita da. Eta horrelako astakeriak hasten dira esaten, eta normalean hori komentatzen dituztenak ez dira gizarte saileko jende nahiko inplikatua, baizik eta kirol sailean dauden Los Manolos, adibidez. Eta orduan Los Manolosek hasi ziren behin Brasilgo judoka bati buruz esaten, que no me extraña porque parece una gorila, porque no sé qué, eta horrelako irain super bortitzak, ez? Orduan nik uste dut hori beste erronka bat dela. Eta orain dela gutxi gai honen inguruan, entzun nuen Cadena Zerren Robinson, nola ditzen da? Robinson... Hor egin zuten... hor egin zuten saio oso bat, ordu bete, intersexualitatearen inguruan, eta hitz egin zuten Maria Patiñorekin, bera izan delako horrelako kuestionamendu hori jaso duen kirolari ospetsu bat, eta niretzat hori ere polita da, ez? Gizarte, zer den gizarte informazioa, zer den kirol informazioa, zer den politika, logika horiek pizkat bertan bera utzi eta horrelako, ez dakit, ezagutzak partekatzea da. Guk igual errezago daukagu gure mugen barruan, uste dut gizartearekin bat edo gizartean ikusten ari dan aldaketa da kezka horiei
saiatzea berain pare edo joaten, ez? Iruditzen zait, komunikabide estandar monolitiko pixutzu horiek, askoz nekezagoa daukatela, nahiko balute ere, ez dakit gero askotan erabaki politikoz, ja ez da nahi, ez da. Argazkiena, Gari Garaialdek atera zituen argazkiak, uste dut San Ferminetakoak, Izan daiteke. zuzeun argitaratu zituen. Guk horrenki dugu ez da fuerte bat gero iruzkinekin edo, eta guri ere disparatu zitzaizkigun izan zen kontu bat ustailean, gero berarekin hitz egiten, Kataluniako kaseta batek ere argitaratu zizkion, da bueno, hor eduki du desarrolloa, eta batzutan bai azaleratzen da, heltzen da, ez, gizarte orokorrera, eta egiten du, hor, bai, bada posgarri ematen. Bueno, zuen informazio bombarde bat da, eta baina, bueno, igual galderatik bertatik abiatuta esango nuke, internetaren inguruan asko hitz egin da erantzun hauetan, tresna berrien inguruan ere bai, sare sozial eta horrek ematen dizkigune aukerez ere bai, eta injustu residualak izan gaitezken edabide hontzat badira oso tresna erabilgarria, ze aukera ematen digute, ordainpekoak ez diren beste 1000 bide baliatu gabe, eskura ditugun horiek baliatu, eta gure mezuak ere helarazteko, eta gure referentzialtasun minimo bat ere lortzeko. Eta honetan ere itzuliko naiz, hartzailea, jente aktiboa denaren kontu horretara, ze hain justu gaur egun ez dakita, baina esango nuke gehiengo bat dagoeneko ez garela sartzen webguneetan zerbaiten bilagoa zenean edo ez naizera sartuko itb.eusen, baizik eta Twitterreko lotura batetik edo lagun batek ez dakin nondik Facebooketik bidali den lotura batetik iritsiko naizela edabidetara. Orduan, informazio kontsumitzaile paperean jartzen baldin bagara, alakartako menu bat edo ekoizten dugula esango nuke hartzaile garenean guk erabakitzen dugulako zeiturrirekin osatutako Twitter timelinea edukiko dugun edo Facebooken noiztzuk jarraituko ditugun eta horren arabera zei jasoko dugun. Uste dut hori aukera bat dela zentzu horretan edabide txiki hori ere ematen digulako presentzia izateko aukera batzutan gertutasunagatik eta bide batez horiek duten efektu biralak eramaten gaituelako gauza akaso oso etxean gera zitezken gauzaiek edatzera eta espero ez genuen lekuetara iristera. Eta uste dut hori Junek aipatzen zuena dela bisitena izan daitekelako edo handik eta hemendik zabaltzen direlako. Baina hone guztiak dituen mugaen artean abiadura aipatuko nuke, azkartasuna edo zarata ere bai, zarata esaterik baldin badago hor dabilen informazio kopuruaren kontzeptuari begiratuz gero eta galduta geratzeko arrisku hori dugula, ez? Gaur egiten dugun elkarrizketa irutxiotan bota dezaket gaur arratsaldean, baina bihar ja jendea ez da sartuko webgunera horren bila, ez bada bere lagun bati egin diodalako eta badakilako hor dagoela. Eta kasu horretan edabide txikio galtzeko gehiago dugu, eta ni petarda da naiz eta saiatzen naiz aukera dudan aldiro, ez dakin ez egin dago elkarrizketa bat beti ekartzen eta hitzakiak bilatzen eta albada modu originalean mahai gainean jartzen. Eta iruditzen zait horretan badugula aprobetxatu beharreko beste ezaugarri bat eta uste du gertutasunarena dela, ze nik ez dut imaginatzen naizen Twitter kontua kudeatzen duena inorekin elkarrizketetan sartzen ez dakiz zerren inguruan, baina nik nire buruari lasai asko uzten dio Zebrabideko Twitter kontua kudeatzen dudanean edo norekin elkarrizketak izaten eta inkluso txisteak egiten eta iruditzen zait gertutasun horiek aprobetxatu egin behar ditugula ere, ze erreferentzia beste era batera lortzeko aukera ematen digute eta gure jarraitzaileekiko leialtasuna beste era batzuetara esploratzen dugula uste dut. Eta esango nuke, eta berezik aipatu den kontua delako, informazioa lortzeko iturri anitz horien artean lana zerbaitek eskatzen badigu originalak edo bereziak edo bitxiak izatean daukagula eta gure ahotsa, beste 1000 ahotsa handiren artean nolabait entzunarazteko lana egin beharra daukagula. Eta gero baita ere iruditzen zait edabideen artean, eta edabide dio da denen kasu honetan sartuko naiz akaso handiagoak direnen artean dagoen konpetentzia gutxi laguntzen duela. Gaur egun komunikazioak, kazetaritzak eta informatuta egoteak hartu duen itxurari edo iturari dagokionean. Iruditzen zait guk adibidez ez dugu beste aukerarik izaten askotan, ezin dugu denera iritsi eta orduan lasai asko kontatzen ditugu irratian beste edabide batzuek egin dituzten testuak ere, autoretza aitortzen da edo egilean orden esaten da eta ez da ezer gertatzen. Eta zentzu horretan iruditzen zait batzuetan
lehenan hartzek aipatzen zuena badagoela, ezta? Honek aukera eman digu akaso iristen ez garen lekuetako informazioaren jasotzeko, izan sare sozialen bidez, edo beste hedabideen webgunetatik refrituak egiteko eta nolabaiteko albisteak mahai gainean jartzeko. Eta hor, kalitatearen kontua eta arduratuko nintzateke zentzu horretan. Baina iruditzen zait beste batzuk oso ongi egiten dituztela, ze Argia astekariarekin gertatu zaigu topatuko kideoi adibidez, gure blogetan Mexikon zegoen neska batek hango ikasleekin egontzen movida denaren inguruko erreportajea idatzi izana, digitalki, eta Argian, ez dakit nola egiten duten, denari begira eta dena kontrolatzen egoteko, baina hartu zuten, gustatu zitzaien testua, eta orduan zegoen bezalaxe, edo, astekariko hizkuntzara egokituta akaso, baina astekarira ekarri zuten, eta azalean eta guzti jarri zuten, aitortu zuten, topatutik hartutakoa zela, eta nork idatzia zen ere, eta hori sekulakoa da, ze batetik edabideari ematen dio aukera, berak egon ezin duen leku baten inguruko informazioa eskaintzeko bere hartzaileari eta bere publikoari, eta bestetik, hori egin duen edabide txiki horrek lortuko etzukeen oihartzuna lortzen du Argia publikatzeari esker. Eta hori modu gardenean egingo bagenu eta eleganteago geratuko gineakela iruditzen zait, baina askotan esklusibotasunaren kontuarekin itxututa gaude, azkartasunaren kontuarekin ere bai, aurrenak izatearen kontuarekin ere bai, eta mugak honetan ikusten dizkiot. Iturri eta tresna berrien, internetaren kontu honi guztiari mugak edo alde txarrak, esango nuke honetan ikusten dizkiot. Zerbait berriak hartzerren, baina ez dakit izan izan desu. Bai, gure esperientzia ere polita da. Nik uste dut komunikabide digitaletan dagoen abantaila bat dela lehiakortasun giro hori leundu izan dela, ez? Azken finean paperezko edizioetan normalean nik egunero egunkaria erosten badut, aukeratuko dut ia erosten dudan berria, dogara dena delakoa, baina interneten alakarta delako kontsumo hori daukagunez, ez da gorrelako lehiarik, ez? Nik uste dut edo leuntzen da. Orduan bai, gure kasuan bai, hizkuntzaren kontuarekin esaterako, pikaran hizkuntz nagusia erdera da, hasieratik oso edapen zabala izan duelako eta apustu hori egin genuelako, baina adibidez beste hizkuntzak bai euskera zein katalana zein gallegoa indartzeko, beste komunikabideekin harreman olan kolaborazio akordioak ditugu, ez? Esate baterako Kataluniako La Directa egunkariarekin eurek gure edukiak publikatzen dute lasaitasun osoz, katalanez, eta horrela, eurentzat eduki feministak indartzeko aukera da, eta guretzat gero eduki hori katalanez ere pikaran sartzen ditugu, hori da pizkatasmoa. Argiarekin era espontaneoan egin dute, argiak ere gure artikuluak erabili dituzte, eta orduan guretzat bai da, guk ez dugu eduki guztiak euskeratzeko baliabiderik, eta orduan euren itzulpenak erabiliak ditugu. Eta hori bai nik uste dut gauza polita dela. Batzutan bai dela frustrante, zenik ikusi izan dut, adibidez badago albiste agentzia alternatiboren bat, nik uste dut langileak daudela soldata batekin, eta guri pila bat kostatzen zaigu soldata bat izatea, eta etengabe gure edukiak erabiltzen dituzte, eta txartorotzen dituzte, ez dute, era dotore batetan, nolabait disimuloa egiten dute, eta badirudi euren eduki propioak direla, orduan bai nik uste dut horrelako ez dakit, egin behar dela oso argi uzten, eta gure proiektuen arteko hori, hartu emon bat garatuz, Hor, egilez kubidena beste hori bat zen balitzake. Ikusten dut, kasu honetan adibidez, zuek gazteleraz egiten duzuela, beraz beste zabalkunde bat daukazue, baina medio espezializatua ere bazarete. Gure kasuan adibidez, guk euskara hutzez egiten dugu, horrek ja berez muga handietariko bat da. Ez da espezializatua. Baina guk bai egiten dugu orain kanpokoak epigrafepean gainera aldatu nahi dugu izena zaigulego gustatzen blogetan edo blog txikietan eta aurkitu izan ditugun da interesgarri egin zaizkigunak, esan nondik hartu ditugun eta ipin. Beti ere Creative Commons lizentziapean daudenean, eta interesgarriena da gaur egun gero eta komunikabide gehiago Argia bera okerrezpan hau egiten duen guztia Creative Commons lizentziapean egiten du, ez da? Nahiz eta izan paperean ordendu behar duzun da agertzen da hori bat. Eta lehen esan duguna guk eragiten dugun medio hegemonikoetan, guk egiten ditugun mugak eta aukerak lehen esan dugun horretan,
gu askotan elikatzen gara medio hegemonikoek berri atera dituzten notizia da reportajes, baina ia egunero. Beti ere zuk egiten duzuna da hartu eta zure modura moldatu, hau da zer zaizun gustatu, askotan hori bera da notizia, ezta? Zelan landu izan da, edo non, hori egiten da. Eta oso txikia garen ez mugatariko bat izaten da elikatu beharra, abiaduraz elikatu egin behar duzu egunero komunikabidea ez da erraza izaten. Eta, bueno, Euskal Herriko gaietan, baina munduko gaietan eta beti fidatu edo ibili garzara hor zelantzen ari zaren. Baina beste alde batetik, argi daukagu gai batzu landu San Fermin eta hitz egiten badugu ezin dugula telebistan edo errati kanal handietan egiten duten gauza edo informazio berak emon. Ez gara joaten normalean betzaurrekoetara edo lako agentziaz edo ez ditugu gauza sartzen, ez? Orduan, badakizu zure mugak, zure txikitasunak eskatzen dizula trataera ezberdina, beti egin behar duzula zerbait ezberdina. Eta horrek, nekeza da lanerako, baina bada bentaja bat, hartzailearentzat edo. Galderarik, publikotik. Venga, bota. Ni bauka bat. Zeran hartzen duzue unidadearen ideia? Adibidez, lehen irratsaioak edo telebista saio bat ordu betekoa zen, edo irratsaioak erauten zuen ordu bete, edo artikulu batek dauka horri alde bat eta erdi. Gaur egun gauzak desmenuzatzen dira askoz gehiago, txikitzen dira, saritzen dira, tuiteatzen dira, Facebookera doaz. Nola ulertzen duzue gaur egun zuen lanean, unidadea, zati ezina bezala, edo satitzen duzue aurrez, espero duzue jendeak satituko duela nahi duen bezala, neka bidez badakit, zebrabidea satitzen duela. Ja solomilloak banatzen ditu, txuletillak egiten ditu, eta ja saioa amaitu duenerako ja karnizeria txiki bat montatuta dauka, ez? Nola ulertzen duzue gaur egun hori? Unitatea eta satia. Edo badauka horrek aldaketarik ikusi duzue gaur egun, edo? Adibidez, Sarriri egin zenioten elkarrizketa bat zuzeun, eta ez dugu goratzen EPEA, baina 5 zati diferentetan. Eta nik adibidez, irakurle bezala oso frustrante aurkitu nuen, zen nik entzuna nuen osorik. Nahi nuen entzun nire ritmora, eta itxaron behar nuen azte bete, ez? Zuzeuk argitaratu arte hurrengo fastikuloa. Baina ere ulertu nuen horrela egin izana, ez? Orduan. Kasu konkretu horretan, batetik okerezpanago Sautrela saioak egin zion elkarrizketa. Beraz, ez zen bakarrik gure esku zegoen kontu bat, baizik eta Sautrela zuzentzen duen Azer Etxeberria dela zuzeuko kidea. Eta, bueno, Sautrelaren azan kontua. Eta bigarrenik, egia esateko, esan alba da, hori bazan gure aldetik ikusten genuen, ez dakit nula esan, ez dut esan, arribitxi bat, baina, bueno, gauza bat, interesa piztu zezakeena edo mugimendua, eduki zezakeena. Sarrik beti euskal komunitatean badaukalako, ez da, jakin min bat. Eta orduan hor ikusten genuen emateko aukera atalka, pixkat hori, jendea arretaz edo gogoz apropos usteko lehen esan dudan horregaitik, elikatzeko eta horrekatzeko zure horriaren martxa. Da, pixkat horregaitik egin zen. Unidadearen alere ez dakit olertu dizudan, baina Sarriren aparte utzita, niri gertatzen zait dauket joera lankidek eta askotan esaten dira, jode hor bi zeuden, bi Sarrera zeuden, egin duzun horretan. Azkenean, bai ikusten dut, ez dut egin analizirik, badakit egin direla analiziak, baina X hitz baino gehiago badauka notizia eta ulertzen zenbat minutu pasatzen dituen jendeak irakurtzen eta. Da, ez dut egin analizirik, baina badakit, lehen esan dudan egin uste dut doala presarekin, ditugun baleabidekin, dorduan hor, nire aldetik bi gauza komentatzeko. Unitate horretan, ni bai ikusten dut gure kasuan, digitalean lan egiten dugun kasuan, ni konturatzen ez batzetan, kriston aukera edo baliabideak daukagula, duela gutxi arte ez egoena, hau da, sartu aldugu, imagina, soinua eta hitza. Kriston aukera ematen dutzuna. Gauza ezberdinak egiteko, inkluso elkarrizketan, zati bat idatzi, bestea imagina bota, eta horretan uste dut oraindik gu nire kasu pertsonaren mintzat, astapenetan gaudela. Ze aukera ematen duen horrek. Eta bi, gauza guztiak bezala, gauzak lan ondo egiteak denpora eta ahalegina eskatzen du.
Eta lehen esan dudana, jende gutxi zaudenean eta elikatu behar baduzu eta askotan horren eragina izaten da. Ni batzutan beti eskas gelditzen naizela uste dut, da azkenean esaten didate hori, hau erditi, hemen daude bi, bai? Azkenean ez dakit jendea sartzeko eta bizkorrago joateko eta ez dakit hortik zion doazen. Ni interpelazioa baiak egun nahiko nuke aipatu hori, zebrabidearena, zatikatzearen egiten badu badela, ez dakit transmedia deitu dakioken kontzeptu horri, baina irratiak zerbait baldin badu da bere alakoa dela eta gainera irudigabekoa dela, orduan elkarrizketa batera iristen bazara irratia pizten duzuna elkarrizketa erdian harrapa dezakezu eta kasu interesarekin gera zaitezke aurretik zer esan ote duen eta jakiteko, orduan gustatzen zait aldudan neurrian 2 orduko irratsaioa dut, baina blokeka joaten da eta goten da akaso irratien tartea izan daitekeena, edo elkarrizketa nagusi bat egunekoa, lurraldeen tartea, edo tertuliak eta bar, eta gustatzen zait bloke horiek bereiztuta sarera igual izatea, batetik iruditzen zait sare sozialetan eratzerako orduan. Esatea, hemen gaurko zebrabidea, 4-6 bitarteko 2 orduko irratsaio, ean sartzen den lotura horretan, burrada badela, eta bestetik hain justu banaka eskaintze horrek ematen duela aukera, sartu eta ikusten baduzua, 10 minutu irauten ditu entzun dezaket elkarrizketa hau edo honen inguruan soilik da. Zeniri gertatu izan zait EITB-ko irratsaioetan zerbait bilatu nahi izatea eta sartu eta playerrean tak eta aurrera goden eta aspertu egiten zara eta bilatzen baduzu ongi eta beste lanka egingo duzu. Bada horregatik eta bestetik, Arrosa sareak duen funtzioetako bat bermatu nahi delako ere bai, ze saioak osorik emititzen dituzte irrati guztiek aldi berean, Euskal Herri osoko 20 irratitan edo gehiagotan uste dut emititzen dela aldi berean, 4-6 egunero, baina gero zatika igotzen dira bloke horiek Arrosa sareko webgunera eta hori sarearen funtzio izaera bermatzen da, badelako nolabait elkartrukerako horri bat. Gaur sartu daiteke 97 irratikoa bere euskararen bueltako irratsaioan sartu nahi duelako atzo Pako Aristiri egin zitzaion elkarrizketaren korte bat. Eta orduan joaten da, hartzen dut, hori bakarrik emititzen dut, ez du irratsaio osoa deskargatu behar, zati hori hautatu, editatu eta emititu behar, eta pixka bat horregatik da. Eta iruditzen zait irratian bereziki oso ohituak egon gara denborak alaskatzen duelako eta gure funtzionatzeko modua alakoa delako, baina gauzak izan behar dute ordu bete 55 minutukoak, albiste buletinarekin enkajatu alizateko eta maiztasuna eguneroko ezpada asterokoa, zebi astean behingo baldin badaia programatzeko ez dakiz zer da, uste dut hori gaindituta dagoela eta gauza bestera batekoak egin ditzakegula. Eta gure kasuan adibidez nola jende askori borondatez gauzak egitea eskatu behar izaten diogun, zentzu horretan malguak izatea oso positiboa da. Zesan izaiokegu jendeari prestaude gai honen inguruan hitz egiteko anartz. Egin dezakezu gaur 2 orduko irratsaio bat, eta hartzaitezke hemendik 3 astera eta ordu erdiko pilula bat berdin du. Eta gauza egiten uste dut malguak izan behar dugula, ze aldatu da pixka bat kontsumitzeko era eta ekoiztekoa berezik. Gure kasuan iraupenarekin, printzipioz uste genuen interneten hori abiadura handia dagoela, jendeak ez duela denbora asko irakurtzen egoten eta berehala joaten dela eta nekatzen dela, baina gure estatistiken arabera nik uste dut komunikabide nahiko espezializatua garenaz, jendeak nahiko, estatistikek esaten dute, normalean erreportai luzeetan, bataz bestez 5 minutu egoten direla irakurtzen. Kit hori ez dela oso datu argia, ze igual irekita daukate eta hortik joaten dira, baina, printzipioz badirudi jendea egoten dela. Guk normalean gomendio bezala esaten dugu, erreportai batek askoz jota izan behar dituela 10.000 karaktere, espazioak barne, ez? Baina gero praktikan, uste dugu, hori, sakoneko edukiak egitea interesgarria dela eta gure Epikararen irakurleen profila nahiko espezializatua dela eta normalean interesatzen zaiola. Guretzat bai dela pizkat frustrante, azkenean esate baterako iritzi artikuluek arrakasta gehiago daukate eta jendeari gutxiago kostatzen zaio iritzi artikuluak irakurtzea sakonezko erreportaiak baino, zapila bat kostatzen da, ez dakit. Saharako egoerari buruzko erreportai luze bat,
hori zaila egiten da. Baina bestalde, poliamor, polimaitasunaren inguruko artikulu lan oso fresko bat, horrek arrakasta dauka eta luze irakurtzen da. Orduan horren aurrean egin dugun apustua izan da paperezko edizio bat bebai plazaratzea. Urtean behin bakarrik egiten dugu, hurrengo astean aterako da 3. alea, 3. urterokoa, baina orduan paperezko edizioan sartzen ditugu, pizkat patxadaz irakurri behar ditugun esakonezko eduki ezain erakargarri edo ezain, ez dakit, hainbeste arrakasta ez daukaten edukiak, baina guretzat estrategikoak direnak. Eta bai, hori gehituko nuke. Baina, nik uste dut bakoitza jakin behar duela zein profil daukan bere irakurleak, ez? Ez dugula pentsatu behar, holan, printzipioz, edizio digitalean lan egiten badugu, dena motz izan behar dela, ze badago interneten patxadaz irakurtzen duen publiko bat, bebai, ez? Crowdfundingen zein zuen. Bai. Horrek, unitateren ez dakit ondo ulertu dizuan, baina nik uste dut hemen hitz egiten ari garen hau gizartearen aldaketa eta prentza eta komunikaziora jotzeko moduak aldatu diren bezala luzerak eta osnarketak eta aldatu egin da, bai, ez da? Du presaka gabiltza, baina irakurlea ere presaka gabil, eta batzutan ikusten du reportaje zabal bat edo dela, da interesa izan da ere, ni behintzat asko gordetzen ditut gerorako, aparkatzen dituzu, eta hori ekarri gaituzte edo etorri gara ona, pixkanaka denon artea. Eta hor, gure aldetik adibidez, guk ere crowdfunding modoko bat egin dugu, arnasa luzea ditzen dioguna, orain hasi gara bat egin izan dugu, eta da komunikazetaritza pixkat lan pixutzu edo sendoago batzuk laguntzeko alba da, ez? Jende gazteak ez daukana nondik bideratu, ja dokumentu, reportaje, zail edo gauza landuagoa, ze hori gurea bezalako komunikabideentzako oso nekeza da. Nik orain gauza bat egunak behar dituzunean da jente askorekin egon eta lanketa handi bat eskatzen badizu, ez haude elikatzen eguneroko horria eta oso gutxi garenez, horrek egiten dio ikaragarri. Eta horrek ere ematen dio. Eta gero iritzi artikuluen esan duzu, hau galderatik kanpo da uste dut, baina eske esan nahi dut eta... Horrela zamaituko dugu. Kezkatuta nau, guk gure kasu konkretuan zuzeu eztabaidarako sortu zen, eztabaidatzeko. Euskaraz eztabaida librea egiteko, eta gutxi egiten da. Iruzkinetan bertan ere batzutan aurkitzen dituzu gauza interesgarriak, baina berotzen jotzen bada, azkenean badaki guztartan bukatzen dugun, eta oso harinkeriaz, besteari leporatu kontuak, baina... Eta horretan, susmoa dut, gainera gu garela komunikabide bat euskaraz lan egiten duguna, azkenean ezberdina ari gara hemen hitz egiten, ezberdintasunari bidea eman eta gizartea aldatu, baina kosta egiten zaigu gure komunikabide berean aurkitzea ez iritzi ezberdin bat, zure kontrako iritzia daukan bat. Ez duzu nahi, laizter eskatzen duzu, kanpora dezagun. Eta hor, eztabaida uste dut gutxi ematen dela. Ez dakit gizartean galdu dugun galtzena ez zote ari garen gaitasun hori eztabaidatu eta arrebatitu eta arrazoitzen diot, Kezka bat daukat horrekin. Bai, nik ere kezka hori daukat. Nik uste dut jendeak komunikabide jakin bat aukeratzen du, uste duelako hor bere iritziak indartuko dituela, ez? Eta ez du inoiz, zaila egiten da, hori zure aurre iritziak, pizkat, ikustea buelta bat ematea, ez? Eta gure kasuan, esate baterako prostituzioaren gaiarekin, ez? Feminismoan horrelako bi bando daudela, askotan eskutitzen bat jaso dugu, eharpide naiz, baina ja ez dut eharpide izan nahi, ikusi dudalako nire kontrako iritzi asko daudela pikaran, ez? Horrelako jarrera oso sektarioak, ez? Eta niretzat oso garrantzitsua da, feminismoaren kasuan guretzat super garrantzitsua da, emakumeok bebai ditugun privilegioen kontra egitea pikaratik. Esate baterako, artikulu lan nahiko polemiko bat izan zen, ia posible den edo bateragarria den feminista izatea eta atzeko langile bat kontratatzea, ez?
Eta hor, nola guk badaukagun privilegio, ez? Klase privilegio bat, ez? Kutsu burgesa daukan praktika bat dela, eta jendeak normalan, jendearentzat oso deserosoa da. Errazagoa da, feminista izan da, beti egotea matxisten kontra, ez? Borrokatzen, eta ez norberaren holan privilegioen kontra borrokatzen, ez? Bueno, beti zapaldu eta zapaltzaile kontu horretan beti defendatzen, txikitasunean defendatzea, ez? Konturatu gabe, ein berean, beste atalen batean, zuzarela zapaltzaileen talde horretako. Bueno, apena, baina ordu terdian dako, orduen mila esker, unen ikanetan hartzeri, plazerra izen da, galderakaz jarraitzen dugu buruan, baina, bueno, ontze espauko zuen lantalde batari bateri, aprobetxau eta gelditen hemen berbetan. Bueno, eskerrik asko eta hori ba, norko.